Bueno, Ari, kontura honaiz jende gehiok erabiltzeuna zeak, Asko. Bai, sare sozialak ligatzeko. Eta gaur zerrekin topatuko gea da? A ver, nik uste bikotea esango ala. Bai, nik baiaz. Principios bikote bat izan behar du. Aupa, egunon. Hombre! Zetan izate, Bai. Bale, ni hasier nahi. Gracias. Zemuz. Ondo. Hemen txe, Baina, gauzat. gaizki ez? Taz bikotea? Nunda gazu? Ni erabiltzailea nahi aplikazioa eta orgaitxina, hemen. Ah, kabaramo. Claro. Eta nire bizitzan asko lagundu dozte. Ah? Ze ni bere zelgetakoa nahi, herri txiki bada, eta ni mutil homosexual bat izan da, bastante lagundu dozte, jende ezagutzeko, Claro. lagunak itxeko, edo ligatzeko. Herri oso txiki bat. Bai, 1000 biztanlekoa. Claro, eta hor ze Oso ligatzeko zaila. arazoekin da ibintzezazte. Bai, bastante. Hombre, maitia. Hombre, ligatzeko arazo daude leku Mila guztitan. pertsonakin denak ezautzeia. Ja. Bai, azkenean be bai urtatzen nahi neban herritxik, asko maitxe da nire herritxa, baina azkenean urtatzen nahi neban, eta horregatxik etorri nintzen be bai Bilbora. Bueno, eta gain Bilbone onberko zu... Bai, hombre, bai, merkaua egoin da, oso bastante, errezagoa da ligatzeko, baina aparte horretaz be bai, Motxa ez da. lagunak indot grende errei bidez, eta kuadrilla badakat. Ai, ba Dios. Ah, beti. Gerrendarretik ezagututa. Osea, ginderek ligatzetik aparte, mandi zeukera kuadrilla diteko. Be bai, lagunak Toma esa. itxeko, be bai. Ah, ostra, bakarrik ez da gaur ligatzeko aplikazio bat, Hombre, kontu cuidado. berez horretarako da, baina, be bai, hori lagunak edo inaldozu. Nik hor flipau nun, zentzu hortan, ze, jo, nik uste, ligatzeko aplikazioak daudenean, olako aplikazio daudenean, bakarrikan jute gena, o ligatzea, o sexua, edo olako kontuta. Eta azkenean beak bai mantzigun, bonta horri mantzio, no, jo, bere egoera sozial hori aldatu nahizun, eta zantzu, jo, aplikazio erabiliko, eta nahi horren zen klik hori, ostra, egitea. Pentsatu, ostalaritzan lan egiten duen jendeak, ni bezala, dakagu egun bat bakarrik libre astean. Astelena, eta normalen astelenetan jende gehienak lan egiten du. Ja. Osa, nik harremanak bakarrik izate ditut, barratik beste alderako datorten jendeekin. Baina, adibidez, jende berria ezagutu nahi badet, oso zaila da, zeba, ia denak lanan daude, o ez dakat, osa, ez dago posibilitate gehiegi. Orduan, aplikazio horiek baita laguntza izute, lehenengo bultzada, jende horiekin gatzeko. Roieteak lortzeko, lagun berriak egiteko, eta maitasuna aurkitzeko balio dute ligatzeko aplikazioek. Nik agian ezen nula tirako, ez naiz partidario, baino, kasuan... A ber, eske, alako aplikazioak erabiltzen dituzten euneko laro eta marra ez dute pentsatzen. Ai, a ber, nire media naranja nun dagoen? Bikote hasierrek ere erakutsi zizuen aplikazio hauek baietz, balio dutela maitasuna lortzeko. Bai. Lortu da zuenetan bikotea maitasuna. Oi. A ber, ba. Talatzen ezea. A ber, eukinan nindala ja urte askeriko, eta urte lanekan, gazteizko mutil batekin ibili nintzen, eta hori, eginan berbetan, normal, ezagutu ginen, eta batera zeginan. Magia, no? Bai, iraun zeban 5 hilabete, uda bat izan zen, baina, ondo berakin, eta gustora. Eta, a ber, orduan dikaze? Bai, eukido beste relazio bat, ez da Txileko mutil bat, bera hona etorri zan, ikasketak itxera, eta, hasiera baten ezagutu ginen, tipo ligue, oza, sexo eukitzeko eta holan. Baina euki ginen oso rollo oso kompatiblia ginen, eta batera ginen. Zare zuzaretan ez tekiniz lortu bikotikan, bai, lortu dute igual pertsonatekin hitzeitia eta hori, hortik aurreako ezer gehiago ez. A ber, baina, ostra, zu fiatzen, zen inez fiatzen ere olako kondutan hain beste ez, Ai, mutil. Ni tinderreukiet. Bai. Eta, a ber, alde hona da txarra azka. Bez? Baina ez fiatzen? Baino, nik hortikan erlazio zerillo bat, eta mutil batekin. Ai, ba, Dios. Bilbokua. Eta superondo. Oain, kasu batzutan, ostras, igual batzutan te toka el loco de turno, baina hoi, leko guztitan, bai Tinderren, bai, hemen, normal. Ja. Bueno, eskerrik asko, ja. Asier, zen ere parte zentzen, nik kriston piekasiet gerrenderratik, bakizu zema? Ze konturatu naiz gerrenderrekin ez da lakarrikan folleteo. Ojo, cuidado, zema, eta ez hortzea da, ona. Bai, danetik. Bai, nik ikasi dut, eta gaina tik batzuk eman dizkituak ikasteko. Oain etxea bueltan jiste deu pasan zehar, piskat. Nio hortu naiz, Asierrek komentatu duen aplikazioakin aurriritzak puskatu dutela. Bai? Porque lehen nik entzuten un kontutxo batzuntako zala, eta beak maitasuna lortu du, probatu ingoet. Aber gertatzen, bai.
Bai, ez nahi xisten aukera eta bai. Borja, ligatzeko aplikazioekiko erreparoarekin hasi zenuen astea, Bai. baina badirudi zure iritzia aldatzen doala. Bai, porque azkenean, kasu honetan, asierrek bai eman zen lasaitasun hori, no? Osea, pero, zuk entzutezu, aplikazioetan zenbat saltxoa da, eta ze saltxo mota da, eta, a ber, cuidado, guri ez daun nahi. Baina... Horrek pixkatein berdeu, gizarte bezala pixkat ja modernizau, kostau bete zaigu. Hori da oso lenokotzat gerau da nik uste dala sexu eukitzeko ez. Jaude, askoz, gauza gehiago. Baina kostau bete zaigu. Eta bigarren aukera emango izkiezu ligatzeko aplikazioei? Emango jet. Animo. Urrengo programa, a ber, esto segratzen da, nik emango A ber, jet. zenbat tarda Eta duzu zeren bila joango zara. desesperatzen. Maitasuna, rolloak, lagunak... Aziko da poliki-poliki, zer, bestela hemen gauza astea...